Kaixo, eguerdion, eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan, kotxez bidaiatzeko aplikazioei buruz hitz egingo dugu. Betiko moduan, hitzaldian zehar, kezkaren bat edo baldin badakazue, komentarioan atalian idatzi mesedez, eta noizian behin, bideko itxuk. Eta, zegoen kezka, zaiatuko naiz erantzuten. Bestela, hitzaldia bukatu da gero, zaiatuko naiz, zeuen zalantzak eta kezka, argitzen. Bale? A ber, ikusiko dakagu, hori da. Komentatu bezala, kotxez bidaiatzeko aplikazioei buruz hitz egingo dugu. Hasiko gara pizkanaka. Dakizuen bezala, errepidez egiten ditugun joan etorri hobetzen dituzten aplikazio ugari daudela. Ibilbidea planifikatuz, errepidearen egoera, eguraldiaren egoera, eta abar. Badaude ere bai, aparkatzeko non dauden gure autoa jakitzeko aplikazioak ere bai, holako gauzak ere badaude. Eta, pizkat denetari dago, hemen sartu 8 bat aplikazio hitz egingo du horri buruz. Gainetik pizkat jakitzeko zer dakagun merkatuan eta ze interesatzen zaigu guri. Orduan, hori. Azkenean, zerbitzu praktikoak eta onuragarriak dira. Eta beti ikusi behar dugu kontuan, errepidean ari egon behar gara. Gure atentzio guztia errepidean. Beti, volantian eta hori jakin da beti, dakagu horre aplikazioak. Betikoa, telefono mugikorra, ez erabiltzea kotxian. Gaur egun badakagu tresnak eta ukitzeko esku libreak eta pantailak eta kotxe asko ekartzen dute pantaila handiak eta hola. Eta, horrekin istripua ukitzeko normalean izaten da erabiltzen dugun kotxian tresna ari egoteko errepidean. Bai? Hongo da pizkanaka ikusten haber ze aplikazioa dauden merkatuan eta jongo ikusten pizkanaka haber. Hitzaldi honetan ikusiko ditugun aplikazioak izango dira hauek. Trafikoa, Eusko Jaurlaritzakoa, hau ofiziala da, trafikoa Eusko Jaurlaritzakoa. Gero dakagu SIGIK, GPS Navigation Map, hau nahiko kompletua da, eta gidari asko erabiltzen dutela. Gero dago famatua, Michelin nahiko famatua da, ospetsua, GPS, ruta, jatetxeak, mapa, denetari. Gero dakagu, hau ere nahiko famatua da, Google Maps, askotan erabiltzen da. Baina da pizkat kompletu, Google Maps-ko. Gaina, gure mugikorrian gutxi okupatzen du eta nahiko erraza da erabiltzea. Baina jendea ohituta gaude ja pizkat Google Mapekin
igual behin erabili Google Map gure mobilean, da nahiko ospetsua da. Gero dakau Gasolineras Espainia, hola ditzen da. Hori, esaten duen bezala, pizkat da, gasolindegiak non dakagu gertuo, merkeena, segun ze bidai egiten dugun, non eguaz, pizkat, hori, gomendioak ematen dizut, da, gero konfiguratzeko, ikusiko gero horre. Gero dakagu AccuWeather, ditzen da horak AccuWeather klima diario, da aplikazioa eguraldia arabera jakitzeko abertze eguraldian dagoen, eta pizkat planifikatzeko bidaia. Gero famatuena gure artean izango da Euskalmet, bai entzuten egun Euskalmet, gure Eusko Jaurlaritzako ofiziala da, eta eguraldiari buruz, bestia bezala, hauek eguraldiari buruz, eta gero dakagu komentatu duguna daudela aplikazio bat, batzuk daude, baina ikusiko gau, dala jakitzeko nun da aparkau dugun kotxia. Oso ohikoa da, lagatzen duen kotxia aparkauta, dauzin lekuan, eta juten garenean bilatzea, ez dakit nun da dugun kotxia, eta edo juten gara hiri batera, eta berandu gabiltza edo ez dakit antzerkira edo kontzerturen bat, ikustera, eta lagatzen du kotxia gabian, edo juten gara buelta, eta ez dakit nun ala genuen kotxia. Orduan honekin, laguntzen digu pilo bat. Bai? Jongo da pizkanaka ikusten banan, zer dakagun amendik, gutxo bera, jongo da ikusten, adibidez, lehenengoa. Lehenengoa, komentatu duen bezala, trafikoa, Euskal Jaurlaritzako Segurtasun Saileko aplikazio ofiziala da. Hau, zer da, Euskadiko errepideen egoerari buruzko garrantzizko informazio eguneratua eta denbora realean, beti zenbaten ditut. Dakariak, istripuak, goraberak, obrak, radarrak, trafiko kamerak, hiriburuetako sarbideak, ere bai, mendateak, zelan dauden egoera, zirkulazio murrizketak, albiste guztiak denetarik ematen. Azkenean dauda ofiziala da, eguneratzen da, denbora realean eguneratzen da, eta gainera sarbideetako estekak eskaintzen dira, larrialdietarako eta trafikoari buruzko informazioko telefono ofizialetara zuzenean, dakate estekak, aplikazio honetan. Bai, pizkate hora gainetik, trafiko aplikazioa gutxo hori izango zen. Gero dana bezala, da probatzea eta ea zer iruditzen zaigu Eusko Jaurlaritzako aplikazioa. Bai? Jongo ikusten beste bat, hau nahiko kompletua da. Hori da, Silik eta GPS Navigation and Maps, hau da, gure aplikazioa. Honek zer daka? Honek daka konexiorik gabeko iruden mapak. GPS honek daka mapapio bat konexiorik gabe. Aldegu konektau eta ikusi mapak konexiorik gabe hori da. Ez gara egon bihar konektauta.
Gero, bueno, munduko herrialde guztietako, konexiorik gabeko mapa, esan eguna. Trafikoko eta radarreko alertak ebai, denbora realean, bestia bezala. Honek daka, bueno, dashcam errepide grabatzen du eta bideoa gordetzen du istripu gertatu zen, ezta? Esaten duen hor. Hori izan nahi du, bueno, dashcam hori kamera hori bakizue, bueno, dala kamera bat jartzen degula, bueno, jartzen dala. Aurrian ikusteko aurrea juten eta atxea bai badaka ikusteko atxetik. Eta, bueno, azkenean hori berez gero bere gauza legalak dakar, baina, bueno, jakitzeko, honekin, aplikazio honekin, bueno, dashcamen errepidea grabatzen dugula eta edozein gauzako egiten dugu hori. Honek izaten du, aplikazioa, bueno, esan dugu, mapak hilero eguneratzen dira trafiko alertekin eta abiadura radarrekin. Bueno, gero munduko osoko gidariak hemen bere aportazioa egiten dute. Jende asko erabiltzen du, hau oso gidarien artean oso ospetsua da. 200 milioi da baina gidari gehiago erabiltzen duna, app hau, gaur egun. Bueno, gero munduko herrialde guztietako konexiorik gabeko mapak, hori bai, eduki behar dugu kontuan, TomTom eta beste hornitzaile batzuei esker, esaten da hori, claro. Konexiorik gabe, TomTom konektatuta. Gero, hori, GPS esan duguna hautsez gidatua, helbide zehatzekin eta kalean izenak ematen du. Gero ematen dizu, bai, ematen dizu PDI, PDI dira puntos de interés, milioka interes puntu ematen dizu aplikazio honek. Eta, bueno, satelite bidezko mapa bai, zure egungo kokapena ikusteko, mugako helbidea bilatzeko aukera, eta gero ematen zu aukera jartzeko txuriz edo beltzez, hori da ja estetikoki, edo argiagoa edo ilunagoa, mobila bezala. Ematen zute bai aukera pertsonalizatu nabigazio gezia, adibidez joten bazea kotxe baten, daka auto baten gezia, furgoneta baten gezia, edo lasterketa autoan gezia. Bueno, gauzaia estetikoa dira, pizkat. Bueno, gero trafikoen ihes egiteko, trafikotik ihes egiteko, dagoenean hilarak daudenean, beti denbora errealian ematen dizu berria. Gero autoren, Android autoren koneta garritasuna ere daka, gaur egun, app horrekin, Android auto, konektatzen da. Segituan, gaur egungo kotxe askotan agertzen dakate ja pantalla integrauta, eta hola ja zuzenean juten geha ja ikustea pantalla horretan, eta ekigu ukipien pantalla horrekin, gero aparte autoaren botoiak ere bai, erabil ditzakegu aplikazioarekin. Azkenean esateko beti adi egoteko errepidean. Gero ere bai ikusten du
segurtasun gidatu funtzio bat, hola, lurralde ez ezagunetan gidatzeko erraxa izateko laguntzen dizu aplikazio honek. Gauza pila ditu. Jonga pizkat ikusten hemen, hau nahiko kompletua da. Sigit GPS navigation maps. Hemen, zer gehiago daka honek. Honek daka, honek daka sistema bat, da esan zut, ibigailuaren copycat bakatu, ibigailuaren erremendua denbora errealean adierazten du. Gero aparkatzeko plazen iradokizunak eta presioen eta erabilgarritasunaren zuzeneko informazioa ere bai. Erregai mota konfiguratzea erregaien presioi buruzko informazio izateko. Pizkat, denetari. Ikusten dugu. Hemen, bai, markatu. Honen daka, egiazetuko dut daka gauza asko daka aplikazionek. Asko ditu, aukera asko, konfiguratzeko gauza asko ditu. Gero, ze daka honek, hori izan duguna, lehen komenta dugu, dashcam kamera horiek erabiltzen dira grabatzeko kotxe kanpoz gertatzen dana. Bai diala, erabili dezakezu, baina ezin dezu partekatu irudi horiek. Herrialde batzuetan ezin dira partekatu. Adibidez, Austrian, Belgikan, Eslovakian, Espainian, Luxemburgon eta Suizan, hori ezin dezu partekatu grabatutako irudiak. Bale? Hori jakiteko. Bai. Gero, azkenean, nahiko kompletua da aplikazio hau, daka gauza asko, pizkat, probain behar da, pizkat zenbat gauza ditun, eta aberko gure gustukoa da, edo ez? Hau nahiko kompletua da. Junga ikustea hirugarrena da Michelin, eta Michelin nahiko ospetsua da, edo ezaguna behintzat. Eta hor dakagu Michelin, GPS, ruta, mapas, hola hitzen da. Ikusten dan, doako aplikazioa da, apidetzarik gabe, daka Michelin eta satellite mapa, bestia bezala, isa danak dakate gauza berdinak, bakoitzea daka bere eran azaltzeko eta bere konfigurazioa eta dana, baina danok nahiko zerbitzu antzerakoak ematen dituzte. Trafikoa denbora errealean ematen zu ibilbidea. Gero GPS navigazioa daka ere bai, 3Dko mapa hauz gidatuak, hori ondo dago ere bai, azkenean, bestian esan dugun bezala, horrek ere bai ematen dizu aukera 3D mapa ikusteko. Gero, aplikazio hau, azkenean daka denbora asko eta gidari askon esperientziakin sortu zen, eta adibidez, bidei bat prestatzean errepidean, eguneroko ibiletarako edo oporretarako, bian Michelin hau bere komunitateak laguntzen digu. Gure ibilbidea trafikoaren arabera aurkitu eta optimizatzeko.
nahiko hori, eguneratuta dago beti. Gero esaten dizu, gauzaki bat ematen dizu, baina, adibidez ematen dizu, aurkitu dezakegu gure posizioa, gure geolokalizazioekin. Oso nahiko azkarra da, mapa txikiak eta mapa satelitelak, eta gero daka aukera ere bai, ibilbidearen kostua kalkulatzen du. Ikusten dugun, zala, bideko beste zerbitzu batzuk ditu. Aurkitzeko gaur gasolindegi merkeena gure ibilbidean. Aurkitzeko Michelin gidak, hotelak eta jatetxeak. Gero, gure bideko zerbitzuak, aparkalekuak, gasolina zerbitzu guneak, honako gauza, pizkate, hainbat ibilbide posible, ibilbidearen iraupenarekin, trafikoaren arabera, horiek danok ematen dute. Kalkulatzen ditu kostua, bidezariak, erregaia, bideo mota, segun zer sartzen diozu, zer parametroak sartzen dituzu. Logo, gero latzen zu personalizatzea gure erregai kontsumo doitasuna handienekin kalkulatzeko, zure ibilbidea. Egiten zu kalkulua, gero dakazu aukera ikusteko etapa guztiak zure ibilbidean, ibilbide horri bat ematen dizu, atal bat bezala, ibilbide horria, eta ikusten zu Google Mapen bezala, etapa guztiak. Gero agertzen zaizu, erregaiaren presioa, aurkitzeko, esan duguna, gasolindegia, Italian eta Frantzian. Aukera bai, jakitzeko zer dakagun hori. Gero, hor dakagun bai, Google Maps Go. Google Maps Go, beste aplikazio bat da, famatua da Google Maps aplikazioa, baina, hori daka, app Google Maps baino errezagoa. Arinagoa ibiltzen da gure mugikorran. Gero dago, 30 hizkuntza baino gehiagotan, eskuragarri. Gero, biltegiratze gutxiko gailuetan komendatzen da. Azkenean danok ez ditugu kriston mobila, eta, aplikazio bat harinago jutia eta aukera izatea hori erabiltzen, eskertzen da. Eta hau egia esateko oso harina juten da. Gero, betiko bestia bezala, berdina esaten dugu beti, baina denbora errealeko trafikoa beti, egunen erauta. Eta honek ematen zuen bai, hiriko garraio publikoari eta autobusei eta trenei buruzko informazioa. Bai. Zer ematen zu?
bestia bezala, bilatu ibilbiderik azkarrena, gero Michelin bezala, jatetxeak, enpresak eta gertuko beste leku batzuk aurkitzen ditu, bai. Erabili garraio publikoaren ordutegiak denbora realean, ematen dizu ordutegiak denbora realean. Gero, gure bidaiak aldez aurretik planifikatzeko garraio bideak, hori beti interesgarria da, jakitxia. Eta 200 herrialde eta lurralde baino gehiagoren mapa osoak. 200 herrialde. Bueno, nahiko kompleto da ere bai. Google Mapko. Esan dizut, azkenean aplikazio asko daude eta hemen aukera ditugu 8. Eta, bueno, gero ja da probatzia eta bakoitzak ikusiko du batekin erosoago sentitzen da edo errexena iruditzen zaio. Baina, bueno, hor daude eta probatzeko. Eta hori jongo ikustea beste atal bat, ja, bueno, aplikazioan barruan gidatzeko, baina esaten duguna gasolindegiak eta prezioan erregai aurrezteko, dirua gasolina botatzen. Bai? Orduan, honek deitzen da GasOL. Gasolinez Espainia, hola, deitzen da. Bilatzen badegu aplikazioen Google Store, horre beharko dugu, Play Store, barkatu, eta horre agertuko da GasOL. Horrek, une bakoitzean, gehien interesatzen zaigun gasolindegia aurkitzeko aplikazioa da. Zer ematen digu? Prezioen arabera, erregai bakoitzeko sustapenen arabera ere bai. Eta osatu gure datuak eta horrekin ja dakagu memorizatuta gure datuak eta berak bidaliko digu hori, bai ofertak, bai non dauden gasoin gertuena, hori da, bide artean dauden gasolindegiak adierazten ditu. Hori, pertsonalizatu bilaketak gure lehentasunen arabera. Jartzen dugu gure gasolina mota, gure ibilgailuaren kontsumoa eta edukiera, erakutsi beharreko gasolindegien kopurua, azaltzen dira, gu nahi dugun gasolindegiak azaltzia, edo ez azaltzia, beti da bakoitzan pertsonalizatzen du app, eta gasolindegi zaren iragazkia. Gero bai, fidelizazio txartelekin aplikatzen den deskontua. Beti gasolindegi bakoitzak bere deskontuak eta bar. Hori esan dugu, hori gasolindegiak eta inguruan aplikazioa. Gero dakagu, betikoa eguraldiana, batzuk daude, baina hemen botako du pare bat. Eta dakagu AccuWeather, klima diario, hola ditzen da, app. Eta, hori tokiko eguraldiaren pronostikoa aplikatzia hurrengo 2 asterako. Hau ere oso kompleto dago, azken orduko eguraldi informazioa albistea beti, gero oso zehatza da, eguraldi buruzko alertak, elurra, txingorra, errepidean zer gertakaria, azkenean mendaten, azkenean agertzen zezun informazioa, interesgarria da. Gero daka barruan, funtzio bat deitzen da minutcast. Ematen dizu
zehatz prezipitazioen aurre ikuspenaren azterketa minutuz minutu. Bai, da oso zehatza da. Eta hurrengo 2 orduetako. Bai. Hau GPS-a kokatzeko gehienezko doitasuna. Eta, bueno, gero daka AccuWeather eguraldiaren widget. Widgeta kanpoko benetako bero edo hotz sentsazio berri ematen du. Bai. Osa, hau nahiko kompletua ere bai. Eguraldiari buruz jakiteko zelan dagoen eguraldia. Eta gero dakagu AccuWeather esan dugu, eta gero dakagu hau nahiko ezaguna izango da gure artean, Euskalmet, hau da bai, segurtasun saileko aplikazio ofiziala da. Eta hau, egungo egoera diri buruzko informazio meteorologikoa eskuratzea. Azkenean hor dakagu informazio guztia. Eguneratuta, 7 egun, 7 eguneko iragarpena, gero hurrengo 72 orduen bilakaera, jatzeko udalerrietan, eta 3 eguneko eguraldi iragarpenak eta arrisku maila. Hau, gure artean maneko ezaguna, Euskalmet. Zala, pizkate sartu, begira hor ematen digu, konfiguratu, zer lagatzen digu egiten, eta bukatzeko hitzaldi hau, itxeingo dugu, komenta dugun lehen hasieran, gertatzen zaigun askotan, aparkatzen dugun kotxia eta ez dakigun nona dugu. Hortarako dago aplikazio bat ditzen dela, encuentra el coche aparcado. Erderaz. Encuentra el coche aparcado. Gure autoa aurkitzeko aplikazioa da. Izena esaten duen bezala. Honek ez egiten du, memorizatu, gure posizioa memorizatzen du, GPS-en bidez, sare mugikorra erabiliko ditu, eta gero, posizio hori memorizatuko du GPS-en bidez. Eta honek gero, juten gainean kotxen bila, dakagu autoa aurkitzeko aukera ematen dizu, nabigatzaileak eramango dizu kotxeraino. Segi eskerrera, segi zuzen, ez dakize, emango dizu, ibilbidean pauso guztiak emango dizu juteko zure kotxean. Ez ibiliko galduta, non dago gure kotxea, aparkatu hemen goizeko 7:00, eta gutatzea gabeko 12:00, eta ez dakizu non dago kotxean, hiri baten adibidez. Eta, pixkat horiek dira ikusi dugun aplikazioak. Bukatzen honekin, kotxea bilatzen. Eta, laburbilduz, esan duguna, horrelako aplikazioei esker, gure bideaia antola dezakegu lehendik, dana pizkate kontrolauta, jaitzeko, nun gelditu behar geha, dana, nun daude gazandegiak, zein dan bide motzena, edo nola algea jun leku batera diroa aurrezten, nun aparkatu, nun afaldu, nun egin, hori aplikazio hauek laguntzen dizu. Eta, honekin bukako dugu gaurko hitzaldia. Espero ez zegoen interesekoa izatea, eta, hurrengoan ikusi dugu amendik, espero dugu. Eta eskerrik asko, horrego batea. Beste bat arte. Gero arte, agur.